Arratsaldeon eta eskerrik asko prentsaurreko honetara etortzeagatik. Gaur elkarlan polit baten berri ematera goaz. Hemen ditut alboan Aitor Servier EHZ-etako kidea eta Angela Baka eta Aitana Davila Arroitxuloko eta Aztarrikako kideak. Udalarekin batera elkarlan honi bultzada eman dien ekimen hontako bi hankak. Proiektu aurkeztu aurretik, honen guztiaren jatorria azaldu nahiko nuke. Dakizuenez, Usurbilgo Udalak eta Jakin Fundazioak Juan Mari Torrealdai beka jarri zuen abian 2022an. Bi erakundeen arteko elkarlana lehenagokoa da. Hainbat urtetan elkarrekin antolatu baititu Jakin jardunaldiak. Eta Torrealdai hil eta bi urtera haren izena eta izana uztartuko zituen egitasmo bat abiatzeko nahi azaldu zion Udalak Jakini. Usurbildik Euskal Herriari ekarpen bat egiteko. Torrealdaik bizitza osoan egin zuen horretan sakontzeko asmoz, ikerketan, herrigintzan eta divulgazioan arreta jarriz. Lehenengo edizioa Metrokuadroka kolektiboak eskuratu zuen, Artxibo Biluzia proiektuarekin, eta bigarrena EHZ-ak, EHZ 1996-2026 herri bat zuzenean proiektuarekin. Izan ere, EHZ-ak aurten beteko ditu 30 urte, eta ibilbide osoari erreparatu diote. Ez ariketa nostalgiko gisa, baizik eta aurrera begira lanean jarraitzeko oinarri sendoak eraikitzeko. Eta horrek ekarri gaitu gaurko aurkezpenera ere, EHZ-ak bekaren bidez landutako edukiak hainbat euskarritan plazaratuko ditu, jada hasia da uinen hildoan podcastarekin, eta gainera, Arroitxulorekin batera, gaur aurkeztuko dugun kulturgintzan ekin tailerra egingo dute Usurbilen. Guretzat luxua da, EHZ Festivala bezalako eragile bat bide lagun izatea, duen eskarmentuagatik eta egiten duten lanagatik. Eta besterik gabe, Aitorri emango diot hitza tailerraren nondik norakoak azaldu ditza. Mi esker Jon Mikel, atxaldeon. Gure partetik ere eta EHZ-etako kideon izenean eskerrak Usurbilgo Udalari eta Jakin Fundazioari. Azkenean bekak bere biziko bultzada eman dio 30. urte horren unen arira lantzen ari garen proiektu sorta honi. Eta Jon Mikelek zioen bezala, dagoeneko bekaren emaitzak edo argia ikusten ari dira, uinen hildoan podcasta entzun gai dagoeneko, eta maiatzean ikusiko du argia EHZ-aren ibilbideari buruzko liburuak, eta dokumentala berriz udazkenean iritsiko da pantailan dira. Horretaz gain, Usurbilgo herriarekin lotzen ari garen harreman edo elkarlan honetan, guretzat funtsezkoa zen, bekatik eratorritako artelan horietaz aratago, elkarlanerako aukerak bilatzea eta nahiko naturala iruditu zitzaigun, gure ekarpena izan zitekela, gazteak kulturgintzan aktibo izan daitezen, nolabaiteko akuilu lana egitea. Zentzu horretan biltzen hasi ginen bai udaletxearekin eta baita Arroitxuloko kideekin ere, eta behar batzuk identifikatuta, erabaki dugu martxan jartzea Jon Mikelek aipatutako kulturgintzanekin tailer horiek. Tailer horietan guk eskainiko duguna da nolabait kultur ekimenen antolakuntzarako urratsak zeintzuk diren horren inguruko ikaste prozesu bat, batez ere zer nolako gogoetak egon daitezken kultur jardueraren oinarrian, zer nolako praktikak garatu nahi ditugun, kasu honetan gazte esparrutik nolako ekarpena egin dakioken herri edo eskualde bateko kultura ekosistemari eta beste hainbat kontu ez da. Eta guretzat agian interesgarriena dela, eta seguru zuentzako ere bai, udaletxeari esker, Usurbilgo 16 eta 20 urte bitarteko gazteek aukera izango dute ikasitako hori praktikan jartzeko kultur ekitaldi bat antolatuta, erran bezala udalaren babes ekonomikoarekin eta gure nolabaiteko laguntzarekin. Beste gabe, espero dugu elkarlana emankorra izango dela eta
hau ez da soilik goitik berakoa, gu ere seguru gaude asko dugula ikasteko zuen gandik eta oso bilbo gaztek gandik. Bai, eskerrik asko. Bueno, gure hasteko esan, Arrobitzulokoak oso pozik gaudela EHZ-ekin elkarlanean aritzeko aukera izan dugulako. Ta, bueno, ni gure ibilbidea kontatu nahi nuke labur badare. Arrobitzulo nerabe gazte eta kulturzaleen aterpe izangoan proiektua da. Ta, bueno, hau dena hasitan, Aztarrika gazte mugimenduak herriko gazteen egoera ikertzeko lanketa intzun pandemia ostian. Ta ondorioztatu zen, herriko sortzaileen jardunerako kultur emanaldiak programatzeko eta gazteen arteko harremanak sortzeko gune berri bat bertzala herrian. Eta, bueno, urte baitan, gai hori lantzia izan zen gazte egunan helburu nagusia, eta gerora Azarrikakin batea kulturgunea, ziortza, isialdi taldea eta gaztelekua aritu ginean Arrobitzulon proiektua definitzeko partaidetza prozesuan. Eta prozesu hortan proiektuaren edukiak adostu genitun eta 5 helburu jarri genizion Arrobitzuloi. Lehenengoa zen komunitarioarekin aritzea, bigarrena elkarlanean jardutea, hirugarrena euskal kulturgintza hauspotu eta transmisioa bermatzea, laugarrena askotariko jardun eta eskaintza bermatzea, eta azkenik 5garrena gazteen beharrak asetzea eta herritar aktibo bihurtzea. Hori da, eta Anjek esan duenarekin batera, hainbat balore sustatzea ere adostu genuen. Burujabetza, ekologismoa, feminismoa, euskaltzaletasuna, elkarlana, parte hartzea, inklusioa, komunitatea eta sormena. Egoitza fisikorik izan gabe ere, dagoenik bizirik dagoen proiektua da Arrobitzulo, kulturgintzanekin tailerra zentzu horretan gure helburua lortzeko sustatu nahi ditugun baloreak sustatzeko ekimen ezin aproposagoa dela iruditzen zaigu. Tailerra gazte egunean izango da, martxoaren 14an, hemen bertan, Artzabalgo gazte lokalean, 11:30 aurrera. Bertan, 16-20 urte arteko gaztei zuzendua dago, izan ere herri mugimendura aktibatu daitezkeen gazteak bilatzeaz gain, dagoeneko martxan daudenak bertan egotea ere garrantzitsua iruditzen zaigulako. Horregatik, gaurko prentsaurrekoa baliatu nahi dugu, herriko gazteak tailer honetan parte hartzera animatzeko. Izen ematea beharrezkoa izango da, galdertegi bat bete beharko da horretarako, eta kartelean jarri ditugun QR koden bidez egin daiteke. Eta sare sozialen bitartez ere izen ematea zabalduko dugu. Eta hoxe da guztia, eskerrak eman EHZ-ari eta Arrobitzulori halako ekimen ederra oiatzeagatik, eta baita Aztarrika Gazte Asanbladari ere, gazte egun honetan txertatzeagatik ekimen ederrau, herriko gazten aktibaziorako motor izateagatik, eta oraingoan ere erreferente izaten jarraitzeagatik lan hortan. Eta kulturre ekimenez beteriko herri biztia deula esan, eta honakua kultura eragilei esker eta gazte militantei esker lortzen da, beraz haziak jartzera goazela oraingoan ere, urte askoan gure herria ere hala izaten jarrai izan.